Gatoz, iaz ere hemen egon ginen, eskatu ziguten kantu bat, eta bi ekarri genituen. Aurten bi eskatu dizkigute, eta ez ditugu hiru ekarri. Bi ekarri ditugu. Lehenengo kantua, Xabier Ramuritzaren letrakin egina da, indar bat Davido. Berak esaten zuen euskaldunok, mendez sekulako pazientzia eta kemena izan dugula geuriari eusteko. Badaukagula gure barrenean indar bat, ez dakigula zein da, agian hizkuntza, izaera, klima, ez dakigu, baina indar hori hor daukagula eta horrekin agintzon abesti hau. Marquezek musikatu zuen, indar bat Davilor. Eta indar hori dauke, hainbat urtetan gurekin, eta gure motorra izan dana, gaur ez da etorri, baina berari eskaini nahi dugu abesti hau, Begoñari, gure motorra eta gure sustatzaile nagusia. Berzerra hori da.